bihar utzitzen gara Solosatik eta Otxandion altzen gara, eta Otxandion egiten dugu eta horren gugunean goaz Gamarrara. Eta eguenean egiten dugu manifestazioa Basauri eta ja daude preparatuta daude ja 15 autobus joateko Bizkaia eta Gipuzkoatik. Basauritik 5 pertsona goaz, emakume bat eta lau isonero goaz, lau gazte eta gazte bat, neska gazte bat, goaz martxa guztia egingo dugu. Eta orain Basaurira heldu dira, etorri dira Galdakanokoak eta etorri dira ere Ugaotik eta Galdakano baino gutxienez etorriko dira. Gora pensionistak eta gora pensionisten borroka eta gora zuek eta gora Basauri!